atea behin betiko itxi du Frantziako Kontseilu Konstituzionalak. Bigarren aldiz, erakunde horretako 9 kidek atzera bota dute erretreten erreforma 62 urtetik 64 urtera atzeratzeari buruzko eskaera. Konstituzionalak 2 argudio eman ditu proposamen atzera botatzeko. Lehenik esan du, erretretaren adina atzeratzen duen legea ez dela nazioaren politika ekonomikoari dagokion erreforma bat, Frantziako Konstituzioaren 11. artikuluak arautzen duen moduan ulertuta. Bigarrenik, gogorarazi du erreferendum eskaera egin ziotenean aprilaren 13an artean legeak esaten zuela erretiroaren adin ofiziala 62 urtekoa zela. Emmanuel Macron presidenteak ez baitzuen legea aprilaren 15 arte izenpetu. Konstituzionalak haren aurkako helegiteak eta erreferendumaren lehen eskaera atzera botatzearen biharamunean. Washington dago erasoaren atzean, hori esan du Dmitri Peskov Kremlineko bozeramaileak gaur, eguneroko prentsaurrekoan atzo goizaldean Kremlinen gertatu zen bombardaketaz galdetu diotenean. Vladimir Putin Errusiako presidentea droneak erabiliz, hiltzen ahalegindu izana leporatu dio Moskuk Ukrainiari. Kievek baina ukatu egin du eta egotzi dio Errusiari gertaera hori bera bultzatzea, modu horretan Ukrainiari eraso egiteko aitzakia bat izan dezan. Volodymyr Zelensky presidenteak berak adierazi du gaur Ukrainiak ez diola ez Moskuri ez Putini eraso egiten. Gabon, 3. hilabetez jarraian behera egin du langabeziak. SEPE, Espainiako Enplegu Zerbitzu Publikoaren arabera, Euskal Herriko enplegu bulegoetan 128.852 langabe daude erregistratuta. Martxoan baino 2.297 gutxiago eta iazko apirilean baino 20.936 gutxiago. Lurralde guztietan egin du behera langaben kopuruak, baina batez ere Nafarroan gauzak horrela, langabe kopurua azken urteetako txikiena da. Langabeziak behera egin du berriro Euskadi. Lurralde guztietan, gizonen eta emakumeen artean, adintarte guztietan eta sektore guztietan. Horrekin batera, gizarte segurantzako afiliazioaren maximo historiko berri bat dago. Bereziki adierazgarria da, gazten artean izan den beherakada. Langabeziaren beherakada izugarri hori bereganatu baitute. Eta luzaroko langabeziak jaisten jarretzen badu ere, urteak bete ahala zailagoa da lana aurkitzea, batez ere emakumeen artean. Horregatik da hain garrantzitsua elkarrizketa sozialerako mailak pertsona horiek aktibatzeko plan bat adostu izana. Etak behin betiko amaiera iragarri zuen duela 5 urte 2018an. Erakundeak nazioarteko bitartekari eman zien bere erabakiaren berri Genevan, Henry Dunant zentroan. Agiri baten bidez, ia 60 urteko ibilbideari amaiera jarri zioten. Horrela, Inigo Urkullu lehendakariak eragindako minaren aitortza eskatu dio etari. Gure etorkizuna da bizitakoak ondo ikastea. Bakean eta bizikidetzan oinarritutako etorkizuna eraiki nahi dugulako. Horregatik, ezinbestekoa da eragindakoa eta eragindako min bidegabe guztien aitortzea. Hori izango litzateke gu gaur bezalako egun honetan egun bateko ezinbesteko ekarpena. Ana Urtsuegiaren militantzia tengo duela iragarri du PSek. Urtsuegiak Lasarte Oriako alkate ohiak funts publikoak bidegabe erabilizana aitortu du, baina ez dute espetxeratuko, ez baita frogatu delitu horren bidez aberastu zenik. Hauteskundeen atarian, Gipuzkoako PSko idazkari nagusiak, Jose Ignacio Asensiok, Naiz irratian azaldu ditu Urtsuegiarekin hartuko dituzten neurriak. Bueno, dakizuen bezala epaia ez da oraindik egin, badakizue aitorpena oraintxe egin duela, eta guk alderdi bezala beti gure militante guztiekin egiten dugu bezala, eta noski
responsabilitatea egin duten jendearekin kode etikoa betetzea eskatzen dugu, eta kasu honetan hori egin dugu. Alde hortatik, zuk esan duzu, Ana Urtsuegi aspaldin utzi zuen politika, 71 urte ditu, eta hemen zigorra ezarriko zaio, eta guk onartu beharko dugune gai bada, eta hori da esan beharrekoa, bera politikan ez dago aspalditik. Eta Gasteizek LGTBI fobiaren aurkako hilabetea du maiatza. Maiatza osoan zehar aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira. Nerea Garcia. Maiatzaren 17an LGTBI kolektiboaren aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna izango da. Hori dela eta Gasteizko udalak hainbat ekintza eta ekimen antolatu ditu maiatzean. Besteak beste kontzertuak eta lantegiak izango dira protagonista. Eta Getxo Foto nazioarteko irudi jaialdiak 22 artistaren lanak erakutsiko ditu, ekainaren 1-tik 25-era, etena lelopean ospatuko da jaialdiaren 17. edizioa. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Erreferendunaren atea behin betiko itxi du Frantziako Kontseilu Konstituzionalak. Bigarren aldiz, erakunde horretako 9 kidek atzera bota dute erretretaren erreforma, 62 urtetik 64 urtera atzeratzeari buruzko ekinaldi partekatuko erreferendun bat egiteko eskaera. Lan gatazkekin jarraituko dugu, orain izan ere batzuen korapiloa askatzen doan bitartean, beste batzuk txarrera doaz, Bizkaiko zahar etxeena kasu hori bai, bertan behera utzi duten Nafarroan kopako finalerako deitutako autobusen greba eta gaur gainera, epaileek eta fiskalek justizia ministerioarekin bilera izan dute eta adostasuna lortuz gero maiatzaren 16tik aurrera deitutako greba mugagabea bertan behera gera daiteke. Bestalde Gipuzkoako metalgintzan akordioa gero eta gertuago dago, hala ere zaintza sektorean egoera bestelakoa da eta greba gehiago iragarri dituzte. Lan gatazketan Hego Euskal Herriko Justizia Administrazioan greba eguna dute. Bilbon eta Iruñan protesta egin dute. Euren eskakizun nagusia soldatak igotzea da eta adostasuna lortu ezean maiatzaren 16tik greba mugagabea egiteko asmoa dute. Ikusteke dago beraz, batzarrien akordiorik lortzen duten. Hori bai, bertan behera utzi dute Nafarroan kopako finalerako deitutako autobusen greba.
Izan ere, Nafarroako errepide bidezko garraio eta logistika enpresaburuen elkarteak eta UGT, Comisiones Obreras, ELA eta LAB sindikatuek aurre akordioa lortu dute sektoreko lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzeko eta langileek berritzi dute patronalak eta sindikatuek lortutako aurre akordioa. Garraiotik zaintza zerbitzura, ELAk beste greba deialdi bat egin du Bizkaiko residentzietan. Halaber, LABek eta Comisiones Obrerasek ere greba dute norkera aldetik. Maiatzaren 15-tik 20ra, biak barne deitu ditu lanuzteak LABek. Eta maiatzaren 22-tik 24ra eta ekainaren 12-tik 16ra Comisiones Obrerasek. Eta zaintza zerbitzuan ere, aniztasun funtzionalaren sektoreko Gaude, Gorabide, Madres Mercedarias eta Azpaze enpresetako batzordeek bi greba egun deitu dituzte hitzarmenen blokeoa salatzeko. Maiatzaren 8an eta 9an, euren lan hitzarmenak eguneratzeko negoziazioen desblokeoa eskatzeko lanuztea egingo dute, baita egoeraren erantzule den Bizkaiko Foru Aldundia seinalatzeko ere. Eta metalgintzan, akordioa gero eta gertuago dago Gipuzkoan. 7. bileran aldegi patronalak zehaztu du apirilaren 19an egindako proposamena. Sindikatu guztiek aurrera pausotzat jo dute eskaintza eta bereziki ELAk. Sektoreko gehiengoa ordezkatzen duelak eta bere militantziarekin aztertu ondoren erantzungo duela dirazi du. Bien bitartean, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuentzat urratsa eskasa da. LABek adierazi duenez, positiboa izan arren, akordioa urrun dago oraindik. Kritikoago mintzatu da Comisiones Obreras eta ausardiaz jokatzeko eskatu dio adegiri. UGTek berriz azaldu du patronalaren proposamenak bere aldarrikapen ia guztiak betetzen dituela. Eta LAB sindikatuak iragarri duenez, salaketa baten bidez jakin dute Nafarroan, osasun arloko entzegu klinikoak Navarra Biomed baliabide publikoak egin ordez, idisnak egingo dituela aurrerantzean. Sindikatuaren esanetan, idisnak Opus Deiren parte hartze pribatua edukita ere, Nafarroako ospitale unibertsitarioko kudeatzaileek erabakia babestu dute. Egin nahi du, hemendik aurrera egiten diren entsegu kliniko horiek, egiten diren ikerketa proiektu horiek fundazio pribatu baten bidez bideratzea. Eta fundazio hori Idisna fundazioa da. Guztiz onartezina dela gobernuak emandako urratsa. Eta Nafarroako parlamentuari begira hauteskundeen atarian gaudenez, interpelazio zuzen bat ere egin nahi dugu LAB sindikatutik. Eta interpelazio hori bada, alderdi guztiek konpromiso bat eta irmoa hartu behar dutela ikerkuntza publikoa izateko. Eta horrekiko konpromisoa adieraziz gain, egin behar dutena da Navarra Biomed Fundación Manuel Servet etorkizuna bermatzea. ELA, Comisiones Obreras, LAB eta ESK sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean, maiatzaren 24an eta 25ean. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, hala langileek aurrera pauso bat ematea erabaki dute. ELA, Comisiones Obreras, LAB eta ESK sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean, maiatzaren 24an eta 25ean alegia. Era berean, maiatzaren 16an mobilizazioak egingo dituzte greba egunak egin aurretik. Urte eta erdi baino gehiago daramate hitzarmena berritu barik, hala langileek aurrera pauso bat ematea erabaki dute. Osasun arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak probatzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko. Egoera horrela, zaintza eredua, laneko segurtasuna eta lan baldintzak pobretzaren aurkako neurriak adosteko beharra ohartarazi dute. Eta espresuki eskaera horiek Bizkaiko Foru Aldundiari, Bilboko Udalari eta Eusko Jaurlaritzari luzatu dizkiete. Euskal Eskola Publikoaren aldeko dekalogoa aurkeztu du Euskal Eskola Publikoa Zarro Plataformak. Pasaden astean onartutako hezkuntza lege proiektuarekiko gaitzespena erakutsi dute berriz ere.
abiapuntua izan behar du publikoaren alde egitea, segregazioaren kontra borrokatzeko. Zergatik, zeren eta sare publikoak berez ez du segregatzen. Segregatzen dute ikastetxe batzuetan sor daiteke segregazioa, baina mekanismoak daude horri aurre egiteko. Pribatuko patronal bakoitzak bere interes propioak ditu. Euskarak babesa behar du, ez da zalantzarik, esfortzu handia egin da eta egiten ari da, hezkuntza sistemak berez ezin du normalizazioa bermatu, baina bai bere esku dagoen guztia. Esan bezala, labek 6 greba egun deitu ditu Gipuzkoako metalgintzan hitzarmen duina lortzeko helburuarekin. Sindikatuko delegatuen batzarrak ezezkoa eman dio aho batez asteartean Adegik Gipuzkoako metaleko mahaian egin zuen proposamenari. Gai zaldatuta etak bere behin betiko amaiera iragarri zuen duela 5 urte. Erakundeak nazioarteko bitartekariei eman zien bere erabakiaren berri Henry Dunant zentroan Genevan. Agiri baten bidez, ia 60 urteko ibilbideari amaiera jarri zioten. Etak nazioaskapenerako erakunde sozialista iraultzaileak bere ibilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Euskal Herriaren eta estatuen arteko gatazkan, etak ziklo bat itxi nahi du. Violentzia politikoaren erabilerak ezaugarritu duen aroa, hain zuzen ere. Halere, estatuek tematuta segitzen dute gure herria aurreko ziklo horretan kateaturik mantentzeko. Konfrontazio politiko soilan duten ahultasunaz jakitun eta gatazkari bere osotasunean konponbidea emateak ekarriko lukeen egoeraren beldur. Eta herritik sortu zen eta orain herrian urtuko da. Gora Euskal Herria eskatuta. Gora Euskal Herria sozialista. Jotake independentzia eta sozialismoa lortu arte. Asier Ezeiza euskal preso ohia espetxeratzeko agindu dute. Gaur sartu daiteke kartzelan, Auzitegi Nazionalak ezarritako 19 urteko espetxe zigorra betetzeko. Ezeiza 2008ko maiatzean geratu zen, aske 12 urteko beste zigor bat beteta. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Eta gaur eratu dute Bizkaiko 113. herri gisa Usansoloko udala gobernatuko duen batzorde kudeatzailea. Bizkaiko Foru Aldundiak duela astebete izendatu zuen eta hain zuzen ere 11 kidek osatuko dute batzordea. 8 batzorkide Usansolo herria plataformakoak izango dira eta beste 3 EAJkoak. Usansolo herria da! Usansolo herria da! Gaur Usansolo izango dela
hainbeste urtetan egondana amez egiten. Gaur izango gara, ez bakarrik herria, ze herria bagara. Gaur izango gara udal herri bat, eta eukingo dugu gestora bat. Hori da historiko egun bat guretzat. Europako Banku Zentralak interes tasak igotzeko erritmoa moteldu du, eta 0,25 igo ditu tasak, 3,75eraino. Inflazio orokorrak azken hilabeteetan behera egin badu ere, Gobernu Kontseiluak ohar bidez adierazi du prezioen gaineko azpiko presioa handia dela eta inflazio aurreikuspenak altuegiak direla. Aldi berean, azpimarratu du aurreko interes igoerak eragina izaten ari direla euroguneko finantziazio eta moneta baldintzetan eta ikusteke dagoela zer nolako ondorioak izango dituzten ekonomia errealean. Bestalde, Hego Sudanek iragarri zuen eta gaur indarrean sartzekoa zen astebeteko menia berehala zapuztu da Sudanen. Herrialdeko armadako buru Abdel Fattah al-Burhanek eta RSF azkar laguntzeko indarrak talde paramilitarreko buru Mohamed Hamad Dagalok borrokan jarraitzen dute gatazka hasi eta 3 astera. Gatazka armatua hasi zenetik hainbat menia adostu dituzte, baina ordu batzuetako iraupena soilik izan dute. Orain arte, borrokaldiak bereziki gogorrak izan dira hiriburuko gobernu eta base militar nagusien inguruan, izan ere, bi aldeak ari dira saiatzen boteregune nagusien kontrola eskuratzen. Gai zaldatuta Naiara Goia Arantzazu gizarte berrikuntza laborategiko zuzendaria elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Demokraziari buruzko ulermenak gurean ikerketa izpide hartuta. Goiak nabarmendu du ondorio nagusiak atera dituztela soilik eta hoiek guztiak aletu behar dituztela orain. Lehenik eta behin ikerketa proiektu hau 3 unibertsitateekin lankidetzan egin dugula, Euskal Herriko Unibertsitatearekin, Mondragon Unibertsitatearekin eta Deustuko Unibertsitatearekin, da zuzen ere, demokraziari buruzko pertzepzioak edo ulermenak gurean jasotzea helburu izan duena, beraz ikerketa eredua bera ere, kolaborazioan izan da berezia. Eta nik lehen lerroburu edo lehen emaitza bezala esango nuke demokraziak jaso duen babes zabala, 10 Euskal Herritarretatik 9 esan duelako erregimen gustokoena edo lehen etxi duena demokrazia dela. Hortaz, hori hasierako lerroburua, aipatu baita lehen emaitzak direla, oraindik aztertu gabeak, analisia egin gabeak eta lehen irakurketa bada orain zabaldu duguna. Esanguratsuak edo kontuan hartzekoak behintzat jaso ditugu lehen irakurketa horretan esan bezala, eta horietako bat lehenengo eta behin demokraziaren babes zabala da. Gero bestalde funtzionamenduaren inguruan galdetzen denean hor pixka balorazioa jaitsi egiten da. Beste ideia esanguratsu bat izan daitekena lehen irakurketa horretan da, 3 herritarretatik 2 uste duela sistema politikoan eragiteko herritar arruntak ez daukala aukerarik, nolabait islatzen da, zatiketa hori herritar arrunta eta sistema politikoaren artean. Badira baita ere nabarmentzekoak diren beste ideia batzuk parte hartze ereduari dagokionean, adibidez boto bidezko ordezkaritza lehenesten du gehiengoak, baina bada eren bat esaten duena, egungo ordezkaritza sistema gainditzen duten beste eredu batzuk ere lekua izan dezaketela. Beste ideia batzuk demokraziarekin balioan jartzen dituztenak, dira adibidez askatasunak eta eskubideak izatea, justizia berdintasuna, eta ez dira inbeste balio ematen adibidez alderdi politikoei, edo hauteskundei, edo alternantzia sistemei. Eta beste ideia bat, hasiera batean baita ere, deigarria izan daitekeena da, galdetegia osatu dutenek, gobernuetan balioak eta printzipioak izateari eman diotela garrantzia eraginkortasunaren gainetik, baloratu duten gauza bat izan da hori. Eta horrek nolabait Euskaldun dimentsio moral horren balioan jartzen du. Eta agintari dagozkienez, printzipioak eta balioak aitortzen bali madizki ere, baita ere prestakuntza eta eskarmentua izatea hobesten dute. Hortaz, hasierako ideia batzuk dira horiek, eta oraindik hobeto esplotatu, gurutzatu eta aldagai soziodemografikoekin landu behar direnak.
Bere esanetan ikerketa honekin mahai gaineratu nahi izan dute Euskal Herritarren pertzepzioak zeintzuk diren demokraziari lotuta. Demokrazia Arantzazulaben egitekoarekin oinarrizko lotura duen esparrua da. Beste alde batetik egun, pilpilean dagoen gaia da, demokraziaren krisia, herritarren desafekzioa, atxekabe politikoa, alako gaiak pilpilean daude, batez ere mendebaldeko herrialdietan, eta orduan bada hainbat ikerketa eta hainbat lan egiten ari dira, bai hemen gurean eta baitaren nazioartean ere nolabait kezka horri argia bilatu nahian, eta bazen gurean hainbeste landu ez duen galdera bat, eta hain zuzen ere hau, zeintzuk diren ulermenak, edo Euskal Herritarren pertzepzioak demokrazia sistema bezala horren inguruan, eta hori nahi izan dugu mahai gaineratu, eta ikerketa hori abiatu nahi izan dugu, eta baita ere diodan bezala Arantzazulaben egitekoarekin lotura zuzena duelako, nolabait guk lankidetzazko gobernantza sakondu nahi dugu, eta bai abiapuntuko hipotesia da, edo lankidetzazko gobernantza planteatzen da nolabait demokraziaren krisi honi, alternatiba bat edo soluzioa bilatzeko irtenbide gisa. Eta horregatik oso oinarrizko gaia da gurean. Azaldu duenez, beren egiteko nagusia lankidetzazko gobernantza eredua edatzea da. Izan ere, bere esanetan erronka globalei tokitik erantzuteak eraginkortasuna eta jasangarritasuna areagotzen du. Ondorio nagusiak izan dira, badela nolabaiteko borondate bat, elkarrekin lana egiteko, epe motzeko helburuak finkatu ditugu, adibidez datozen hilabetetan, hilean behin sortuko dugu alako espazio bat virtuala, internetean, bakoitzak bere esperientzia eta praktika aurreratuak partekatuko dituen, erronka hauei erantzunak emateko, eta nolabait, elkar ezagutzen sakontzen jarraitzeko. Lehen pilotu batzuk edo lehen proiektu batzuk baita ere identifikatu ditugu, elkarlanean egiteko, eskualde edo erregio ezberdinen artean, ala nola berrikuntza ekosistemak sostengatzeko finantzazio mekanismo eredu berrien inguruan arakatu nahi dugu, eta horiekin esperimentatu nahi dugu, baita ere trantsizio ezberdinei sozioekologikoari erantzuna emateko erregulazioaren esparru horretan baita ere asko dago egiteko, eta benetan praktika aurreratuak aurkitzen dira, hainbat munduko hainbat lekutan, orduan horiek gurera ekarri nahi ditugu, eta horiekin esperimentatu nahi dugu, orduan hasiko gara pixkanaka elkarrekin proiektuak egiten, berrikuntza profesional ezberdinekin, gobernu aurreratu ezberdinekin, eta horiek guztiak sostengatzeko, eta inpaktua handitzeko edo biderkatzeko finantzazio iturrien esplorazioa egingo dugu, eragile batzuk hartu dute bere gain ardura hori, azkenean dirua behar da eta finantzazioa behar da, egitasmoak gauzatu ahal izateko, eta badira, zeintzuk dira, diru iturri eta finantzazio iturri lor ditzazkegu, elkarrekin proiektua begaratu ahal izateko. Gai zaldatuta bigarren fasean sartu da Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalea birformulatzeko bagira prozesua. Inkesta zabal bat abiatuko dute ondoko hilabetetan abertzaletasunaren diagnostikoa egiteko, iritzi bilketa horren bidez gogoetari bide eman nahi diote. Quelles sont ses principales forces? Quel est le niveau d'implication des abertzalés dans les différentes luttes sectorielles? Quel est le niveau d'engagement et d'implication des jeunes? Diagnostikoaren fasea, eta egun aurkeztu dugu beraz arratsalde honetatik goiti hedatuko dugun inkesta handi bat, beraz linean izanen den inkesta bat, 20 bat galderaz osatua, eta honen helburua da inahala abertzale, orduan abertzale sentitzen den inahala jende galdezkatzea, bere iritzia jasotzea, egin den bideaz, bereziki azkena 10 urtetan, etorkizuneko perspektibetaz, eta ere mugimendu abertzalearen egoeraz. Les évolutions des 10 dernières années, il y a des questions donc, sur l'évolution des différentes luttes en Pays Basque Nord, l'évolution du mouvement abertzale lui-même et l'évolution institutionnelle. Gasteizko udalak euskara sustatzeko hezkuntza, kultura eta gizarte proiektuak aurkeztu ditu. Azpimarratzekoa gainera, 2022-2023ko ikasturterako euskara ikasteko Gasteizko herritarrek duten laguntza deialdia. Tinko elkartearekin ere hitzarmen bat sinatu du zinemaren arloan euskara sustatzeko. Horrez gain, Geu elkartearekin hitzarmen bat sinatuko du 2023-2024 aldian.
Gasteiztik mugitu gabe LGTBI fobiaren aurkako hilabetea ospatuko da. Hori dela eta maiatza osoan zehar aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira. Konferentziak, tailerrak, kontzertuak, ikastaroak eta zineforumak antolatu dituzte hirian. Garraioari dagokionez Alaba busek Gasteiz eta Agurain lotuko ditu. Nerea Garzia. Arabako Foru Aldundiak Nafarroako gobernuak orain arte historikoki eskaini duen zerbitzua bere gain hartu du. Agurain eta Gasteiz arteko ibilbidea Gasteiz Dulantzi Araia linean sartuko da. Gainera, erabiltzaileek bat, barik eta mugi txartelekin ordaindu ahal izango dute. Agurain eta Gasteiz arteko ibilbidea Gasteiz Dulantzi Araia linean sartu da. 5. linean hain zuzen ere. Orain arte Nafarroako gobernuak eskaintzen zuen Agurain eta Gasteiz lotzen zuen zerbitzua. 2021ean erakundeek hitzarmena sinatu zuten Arabako Foru Aldundiak zerbitzua bere gain hartzeko. Aurrerantzean 17 eta 11 arteko bidaia kopurua eskainiko du. Noranzko bakoitzeko lanegunetan eta asteburuetan urren ez urren. Lanegunetan lehenengo bidaia Aguraindik Gasteizera goizeko 6etan izango da, eta azkena gaueko 11 laurden gutxitan. Gasteiztik Agurainera berriz lehenengo autobusa goizeko 6:10 gutxitan izango da, eta azkena gaueko 10:30etan. Gainera erabiltzaileek bat, barik eta mugi txartelekin ordaindu ahal izango dute. Izan ere, txartel horien bidez deskontuak eskuratuko dituzte. Eta ingurumenari dagokionez eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du INR energia berriztagarrien ekoizleak Senperen. Senpereko Zaluagagunean egingo lukete, 3 hektareako edadura izango luke eta arriskurik gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean eraikiko lukete. Ipar Euskal Herrian ere energia berriztagarrien aldeko apustua egiten ari dira. INR energia berriztagarrien ekoizleak eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du Senpereko Zaluagagunean dagoen zabor biltegian kokatzeko helburuarekin. Biltagarbi kudeatzen dituen lurretako baten gainean eraiki nahi dute, arriskuri gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean. INR-ko zuzendaritza batzordea jakinarazi du sozietateak eraikitze baimena eskatu duela dagoeneko Senpereko herriko etxean, eta biltagarbik jada adierazi du proiektua begi onez ikusten duela. 3 hektare hartuko dituen proiektu herrikoia litzateke, eta urtero 2,3 gigabat ekoiztera iritsiko lirateke. 500 etxe kontsumitzen duten elektrizitatea adina ekoiztuko lukete. Proiektu horrekin INR-en ekoizpen ahalmena 5 aldiz biderkatuko da. Senperen joango den eguzki parke hori 2024 amaieran eraikitzen hastea espero dute. Dena denez aurrera eraman nahi duten proiektu bakarra. Urtean zehar INR-ek beste 4 eguzki parke eraikitzeko baimenak eskatuko ditu Baiona, Urruña, Maule eta Besaskanako zabor biltegitan kokatu nahi dituztenak. INR herritarren energia ekoizten duen sozietatea da, eta enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundeetako espazioetan ezartzen ditu. Aipagarria da bestalde lur degradatuetan soilik garatzen dituela lurreko zentral fotovoltaikoak, hau da beste erabilerarik izan ezin duten lurretan, hala nola zabortegietan.
Erabaki horrekin INRrek ziurtatu bere proiektuak ez direla eremu naturaletan edo laborantza lurretan gauzatuko. Lurre espekulazioa aktibatu gabe eta beste erabilera batzuekin hala nola etxebizitzarekin lehian sartu gabe. Hemendik 2030 urtera, Energia Euskal Herriko elektrizitate berde hornitzaileak saltzen duen energiaren 100% ekoiztu nahi du INRrek. Uztaldi Bio nekazaritza proiektua ezagutuko dugu orain bertako kide Borja Etxeberria eta Gorka Igualekin. Lizarran bizi eta lan egin nahi zutelako sortu zuten proiektua eta beren produktuak inguruko dendetan merkaturatzeaz gain, hilabeteko bigarren larun batean egiten den plazara Lizarrako merkatuan ere saltzen dituzte. Bueno, Gorka eta Borja gea, Uztaldi Bioken bilangiok eta buruak. Eta proiektu hau sortu genuen guretzako, Lizarran bizi eta lan egiteko eta hortan gabiltza. Argi geneukan nekazaritza egin genuela eta ekologikoan. Gizartearekin eta Lizarraldearekin daukagun konpromisoagatik. Zergatikan ekologikoa, eskenean gure ingurua eta gure herria zaindu nahi genuelako, eta ikusten genuen produktu ekologiko horiek beharrezkoak ziren hemen eta gure ingurua zaintzeko, zen eta ikusten genuen ondoko baratzetan azkenan produktu kimiko eta pila bat erabiltzen zirela eta erabiltzen dira, eta azkenean produktu horiek gure ibaietara edo gure lurrera erortzen dira, eta azkenean guk hori nahi genuen ekiditzea eta horregatikan hasi ginen gure baratza produktu ekologikoekin egitea. Guzeratzen gera hemen Lizarran ekoiztea eta harik eta gertuen salmentak egitea eta hori produktuari gehigarri bat ematen dio, ezta? Hemengo ekoizpena eta hemen saltzeana oso garrantzitsua da guretzat. Bueno, egin neguan gaude ilarrak landatzen, borraia eta zia zerba jasotzen, eta bizko bat itxoiten eta lurra prestatzen udaberriari begira. Gero udaberria martxoa alderan, martxoa pila alderan, tomatea, kuiatxoak eta landatzen hasten geha. Ja, udazken aldera, hasten geha kanpoko landaketekin ere, irai aldean edo, eskarolak, atxikoriak, azak, eta loko produktu guzti horiek. Landarekin nahi duguna da alde batetik polinizatzea, gure kalabazin loreak edo tomate loreak polinizatzea eta lore gehiago ateratzea gero produktuan tomate gehiago ateratzeko, edo kalabazina edo lusoker gehiago ateratzeko, eta gero beste aldetikan ere loreak erabiltzen ditugu depredadoreak, bai adibidez baratzan edo pulgoiari aurka egiteko depredadore asko daude, eta depredadore horiek loreetan eta izkutatzen dira edo bizitzen dira. Loreak dira haien bizilekua eta hortarako loreak jartzen ditugu bai produktuen artean eta bai negutegiko hilaretan. Bueno, gure Uztaldi Bio produktuak, azkenean alde batetikan bai dendetan saltzen ditugu eta gero plazara, Lizarrako hemen merkatuan ere saltzen ditugu. Plazara guretzako egitasmo garrantzitsua da eta izan zen. Azkenean nahi genuen sortzea nekazari eta beltzaintzainen merkatua, Azkenean hemen Lizarran daukaguna da distribuidoren merkatua eta guk nahi genuenena izatea da produktoreen edo nekazari eta beltzaintzen merkatua. Hortarako,
bai zepaenerekin batera, baita udaletxarekin batera, eta Ester udaletxeko teknikariarekin batera, hainbat eta asamblea egin ondoren lortu genuen plazara merkatua Lizarran egitea. Larun batetan egiten da, larun bate hilabetearen bigarren larun batea, eta horrekin nahi genuena da, hori ez, azkenean nekazari eta abeltzaintzen merkatua izatea, nun Lizarra eta Lizarraldeko nekazariek Lizarrako foruen parantzan biltzea eta gure produktuak han saltzea. Garrantzia ematea jendeak ikustea bertako ekoizpenak zaindu behar ditugula. Bertako produktua, nahiz eta ekologikoa ez du izan, baina bertako produktua izatea oso garrantzitsua dela, zen bestela, bukatuko dugu Nafarroko produktua kanpoan saltzen eta Almeria eta Murtzako produktuak ekartzen. Eta hori ez dugu nahi. Bueltan da Gipuzkoako Euskal Ingurune digitalean lan egiten duten emakumeen eginkizuna aitortzen duen Gladys saria. 3. edizioa da dagoeneko eta teknologia arloan aritzen diren emakumeen ibilbidea eta proiekzioa saritu nahi da beste urte batez ere. Bueltan da Gipuzkoako Euskal Ingurune digitalean lan egiten duten emakumeen eginkizuna aitortzen duen Gladys saria. 3. edizioa dagoeneko eta teknologia arloan aritzen diren emakumen ibilbide eta proiekzioa saritu nahi da beste urte batez. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Hautagaitza aurkezteko pausoak zeintzuk diren azaldu dituzte. Izan ere norberak edo erakunde batek proposatu dezake hautagaiaren izena. Azken kasu honetan, hautagaiaren merezimenduak azaldu beharko dituzte hautagaitza aurkeztean. Gainera aurtengo edizioko sari ekonomikoa iazko baino altuagoa izango da. Iaz irabazleak 3.000 euro jaso baitzituen, eta 2023ko irabazleak 4.000 euroko saria jasoko du. Horrez gain irabazlari bere jarduna azaltzen duen bideo laburra grabatuko zaio, antolatzaile gazten artean zabaltzeko. Eta hauekin adostutako eskoletan edakaixomundua.eus lehiaketaren sari banaketan hitzaldi motibatzaileak emango ditu. Gladys sariak eremu digitalean egin dezaken ekarpena oso handia dela iritzi diote antolatzaileek, emakume informatikariek egiten duten lana ezagutzeko aukera ematen duelako eta berritzaileek eta puntakoak diren lanak erakusten direlako. Emakumeek zientzia eta teknologiari lotutako lan eta jakintza esparruetan duten presentziari buelta eman diote, berdintasunean aurrera egiteko. Gladys sariaren 3. edizioko irabazle izendatzerako orduan, hainbat irizpide hartuko ditu aintzat epaimaiak. Gehienez 40 urte beteko duten emakumei zuzenduta dago, eta hautagaien egoera pertsonalak bere ibilbide profesionalean izandako eragina izango da kontutan. Gladys sarian izena emateko epea ekainaren 20 arte egongo da zabalik, gladysaria.eus webgunean. Euskal filologiak ezagutza arlo izateari uzteko erabakiaren aurka egin dute EHUk eta Euskaltzaindiak. Martxoan onartu zuten Espainiako Gorteek unibertsitate lege berria eta hura garatzeko ondu duten proiektuak onartuko balute, Euskal filologiak ezagutza arlo izateari utziko lioke.
Eusko ikaskuntzak Kirmen Uribe idazlea saritu du. Sariaren epaimaiaren ustez, euskararen eta euskal kulturaren enbaxadore nagusietako bat da eta 70ko hamarkadako belaunaldiaren erreferentea. Zure bihotzaren gakoa banu, esango nizuke, ez utzi inori zure gainetik jartzen, are gutxiago gizonezkoa bada. Eutsi beti zure duintasunari, ez ahaztu ondo lan egitea dela pertsona duin egiten duena. Izan zure ogibidea, inoren mende ez izateko. Ez zaitez fida botereaz, erabile egingo zaitu. Zaude gutxi daukatenen aldamenean, izan inozoa, ametsik xaloenek aldatu dute eta mundua. Dena den, kontuan izan ideiarik ederrenak ez duela zentzurik pertsonaren bat zapalduz gauzatzen bada. Hitz egokiak aurkituz gero esango nizuke, utzi bizitzen, bakoitzak bere usteak eta bizipena ditu, errespeta itzazu naiz eta zure kontrakoak iruditu. Lagundu premia duenari, zabaldu etxea arrotzari zalantzari gabe, errespeta sinesgabeak eta sinestunak. Eta Bilboko zinemaldi fantastikoak 29. edizioa ospatuko du, maiatzaren 5-tik 13. Jaialdiak Zorion Egilehor aktoreari emango dio bere ohorezko sarietako bat aurten. Paco Plaza zinemagile kataluniarrak ere sari bera jasoko du eta Belen Rueda aktore espainiarrak bere aldetik Fanteko Izarra saria. El Fant está de vuelta. Muchísimas gracias. La semana pasada, el domingo, David se cayó de un edificio. Desde la azotea de casa y se rompió. ¿Pero qué pasa? ¿Que no me cree? Ese tonito. Cuidado. El fantástico caso del golem. Mi padrastro le gustaba hacerse el chulo haciendo chapuzas en casa y con el martillo. Eta musikari dagokionez azken sustraiak taldearen Goierri Lanberria ezagutzeko aukera izango da gaurko musika zuzenean saioan. Koldo Tamendik nabarmendu du urte hauetako ibilbidearen garapena dela lan hori. Entzun dezagun. Tira, hasteko konta iguzu, zer talde da gaurkoan saioko protagonista? Gaurko talde protagonista azken sustraiak talde izango da, Goierri aldetik datorren taldea da honakoa, eta disko berria besapean. Eta nolakoa izan da, edo konta iguzu zein den taldearen ibilbidea ez disko honetara iritsi arte? Ongi, taldea 2015 urte inguruan sortzen da, aurretik beste musika egitasmoetan ibilitakoak dira musikari gehienak, eta azken sustraiak taldearekin beste abentura bat jartzen dute martxan. Urte hauetan guztietan 4 disko argitaratu dituzte, azkena gaur aurkeztuko dugun Goierri lana da, tartean disko akustiko bat pandemiaren erdian, eta esan bezala 2015 ona, estudioko 4 disko eta kantu xorta interesgarri bat. Eta azken lanak ez, Goierri izena duenak, zer berriaka edo dakar edo ze gai ditu izpide, estilo aldetik ere ez, jarraipen bat da orain arteko lanena? Bai, esan daiteke garapen bat dela Goierri diskoa, ez? Ez da disko monografiko bat, baina badu hildo bat kantu guztiak lotzen dituena, ez? Nortasunetik, bertakoa izatearen garrantzitik abiatzen da diskoa, taldea behasainen sortua da, inguruko musikariekin, Nafarren bat ere badute gaur egun bere formazioan, baina sortzen da pixkat horratzean dugun irudi horretatik, ez? Kanposen baserria, Goierrin, taldearen
entsegu lokala pandemian zehar, eta hor sustraietara itzuli zen taldea, eta hortik abiatzen dute, ez? Aipatu duen bezala bertakoa izateren garrantzi horretatik, ez? Eta diskoan 10 kantu bildu dituzte, eta horietako asko omenaldi txikiak dira, ez? 8 txikian kanta esaterako bertsolariei egiten die aipamena, euskarari zentzu batean, eta beste kantueten ere taldearen sustraiei, zaletuei, eta bestelako gaiak tratatzen dira. Musikalki punk rock eremuan kokatzen da taldea, punkoiaren zertzelerak bazituzten lehen garaian, eta pixkanaka garatuz joan dira, eta gaur egun estilo amerikarra edo alemaniarra duten kantuak jorratzi dituzte. Garatu dute kantatzeko era, garatu dute gitarren tratamendua, eta disko honetan esan daiteke, taldeak beraiek aipatuta, benetan lortu dutela behingoz buruan zuten soinu hori, azken sustraiak taldearen soinua, gaur egun Goierri diskoan topatzen alduguna delako. Eta orain gainera diskoa aurkezteko bira murgilduta da banda, eta datozen egun eta asteetan agertokietan ariko dira baita ere, ezta? Bai, alaxe da, taldea zuzen ariko da, lehenengo geltokia asteburu honetan izango da, Atarrabiako Toten aretoan, Deskontrol eta Delio taldearekin, eta hortik aurrera uda beroa izango du taldeak, ez? Gizu, azkenean musika talde batek bere inguruan doan guztiarekin batera, ez? Azkenean hainbat kontzertu ere ezin dituzte eman, lanak eta bestelako konpromezuak medio, baina hilabetean pare bat aldiz ikusteko aukera izango da azken sustraiak agertoki gainean. Eta bide horretan, Beasainen, Oteizan, Amurrion edo Donostin izango dira, asteburu honetatik hasi eta uztaila bitartean, eta gero ere gehitzen joango diren beste hainbat emanaldi. Azken finean esan daiteke, azken sustraiak taldea eremuko talde gehienak bezala, punk rock talde gehienak bezala, diskoak ondo daude, soinu ona lortzen dute, baina zuzenean egiten dute estanda kantu horiek, ez? Azkenean zuzenean estanda egiteko sortua diren kantuak baitira, ez? Eta kiroletan bi egun besterik ez dira falta, Osasunak Sevillan jokatuko duen kopako finalerako. Arriskua handikoa izendatu den partidu erraldoian Real Madrid eta Osasuna aurrez aurre arituko dira, eta Nafarroatik 20.000 lagun inguru hurbilduko dira Sevillara. Atzera kontaketa, urduritasuna, emozioa eta batez ere ilusioa dira gorritxoek azken egunetan dituzten bizipenak. Zaletu gehienek elastikoa eta bufanda prest dute Sevillarako zakuan sartuko dituzten puxken artean. Baina bufandarekin batera eguzkitarako krema, kasketa eta eguzki betaurrekoak izanen dira zaletuen outfita osatuko duten komplementuak. Izan ere, Andaluzian ohikoa den berozapa iragarri dute. Osasun zaleek trenean, autobusean edota autoetan eginen dituzte kasik 1000 kilometro. Inoiz atzenduko ez duten asteburua bizitzeko. Baten batek dio, Kartujatik gertu izanen den Osasunako fanzoneak uztailaren 6 emanen duela. Arrisku handikoa izendatu duten Real Madrilen aurkako norgehiagoka gaueko 10etan izanen da. Hala ere, 8etarako ateak irekiko dituzte eta partidua hasi aitzin show musikatu batez profitatu ahal izanen dute zale pribilegiatuek. Ozuna Puerto Ricotarra emanaldiaren kartelburu izanen da. Marta Sánchez, Brian Cross, Soraya Arnelas eta Romy Lourekin partekatuko du agertokia. Sevillara heldu ez diren zaletuek hiriburu eta herrietan paratuko dituzten pantailetan partidua ikusteko aukera izanen dute. Irabazi edo galdu, Osasunak historia egin du eta hori ospatzekoa da.
Araba Rugby Cuperen aurtengo edizioa asteburu honetan izango da Gasteizen, guztira 28 klubetako 85 talde bilduko dira. Sobre todo votan los árbitros, que son los que más directamente están involucrados en los partidos, votan los entrenadores durante los partidos y luego hacemos una pequeña reunión de consenso entre la organización del Araba Rugby Cup, con los árbitros, con las votaciones que han juntado de cada partido y de cada actividad, y con eso votamos, con eso se decide el club ganador. A2 pilotak bertsogintza eta pilota uztartzen dituen udaberri torneoa aurkeztu du. Beasainen eman zuten torneoaren berri atzo Igartza jauregian. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Lieren eramaten abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hoiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelehenera arte. Buzpana zapaltzen doktore zaren hori porrota planifikatzen akatsak bikoitz ordaintzen probatu alduzu